Idolaz Aizialdi elkartiaga, eta urtean zehar saiatzen gaitzen ekintza ezberdinak umiendako voluntarioki, eta horri biltzen ga, ume inguruan ekintza ezberdinak itzen eta umiekin ondo pasatzen. Aurtengo ikasturtean biziposakin elkarlanean gabitz, eta herrixan identifikatu duen gai bat izan da bullyinga, orduan bullyingan inguruan gabitz, dinamika ezberdinak antolatzen umiekin lantzeko. Niretako biziposa lagunekin planak itxia, kirola itxia baitxa, esango nuke, eta umiekin gauzak itxia. Niri biziposa emute oztanak gauza asko die, baina hola batzuk aukeratzekotan natura, musikia eta umien inguruan ibiltzea, ze kriston postasuna transmititze hoste, eta hori lagunekin egotia baitxa. Esklerosiarekin dantza egin nahi du.